Pasadan 23an Txetxu Rojoren heriotzaren albiste tragikoa jaso genuen, albiste oso txarra. Kluban lanean gabiltza berari omenaldi bero bat emoteko. Bihar bere hiletan, 29an Betizen aurkako partiduan, eta ere San Mamesen egingo dugun Athletic Kantusen, eta noski Osasunen aurkako partiduan San Mamesen. Txetxu mito bat izan da, 17 denboraldi jolastu du hemen. Juan Klubmaneko adibide argia da. Gure gaztetan mezu hori beti zabaltzen saiatzen ari garena. Nik ez nuen Txetxu zuzenean ikusteko sorterik izan, harinagatik, baina beti buruan dauzkat grabatutak telebistan ikusi ditudan imaginak eta ere etxean zaharrenak kontatu dizkidaten historiak. Oso dotorea zela eta ezkerreko hanka itxela zeukala. Mito bat da, lehen esan dudanez. Horregatik gure agur beroa eman nahi diogu. Goian bego, agur jauna.